aurten 3. urtez ospatzeit Euskal Jaiek. Goizen lehenengo 11 aldea pentsio lehiaketakin hasi gea, eta gero 10 lehiakide bildu gea bertan, eta epaimaiako Dexente izan joe, pintxo gogoen aukeratzen, baina azkenen aukeratu gea, eta ondoren dastatzeko aukera auki dugu. Hoi da, edarikin batea. Hoixe. Gero berriz bazkaria izan dugu, 80 laun inguru bildu gea, eta heldu batea. Eta... Oain bazkala honen jolasak, eta gero erromerie izango dugu, dantza pixka egiteko, eta ondoren bukatzeko luntxa izango dugu. 6 talde bildu geha jolasetako, eta hemen jolasak denetik pixkat, garai baten itxezien jolasak, adibidez zapian jolasa, oain antzerki moduko batzuk egiten nahi geha, gero sile jokue, Izarran jolasa, eta duxe. Globon jolasa ere bai jolastu dugu, eta bertan ez dakitzen bat talde izango geha, 6 talde bildu geha, eta atxalde pasa polite izateko asmoz. Gure helburu izatea normalen adin guztintzako zerbait prestatzea, eta nik uste lotu ekintzak lortze deula, denetik pixka biltza. Erre sortzea pikea egia esan hemen, baina pike sanoa izatea. Ondo pasatzeko. Ondo pasatzeko pike bat.